15. atala. Bat. Pertsona orok dauka herritartasuna izateko eskubidea. Bi. Inori ezingo zaio arrazoirik gabe herritartasuna kendu. Ezta herritartasuna aldatzeko eskubidea ukatu ere. Mundu osoa estatu bakarra balitz, eta guzti-guztiok eskubide berak izango bagenitu, ez genuke hitz egingo nazionalitate kontzeptuaz. Baina gu bizi dugun munduan, nazionalitateak garrantzi handia dauka. Izan ere, pertsonen ongizatearekin lotura estua dauka, bai ongizate materialarekin, bai ongizate espiritualarekin. Nazionalitateak norbanakoari identitatea ematen dio. Identitate horrek, komunitate baten partaide bihurtzen du. Voltaire, 1684. Urtean jaio eta 1768. Urtean hildako literato, filosofo eta historialariak honako hau idatzi zuen. Ez dago lurralde txikirik. Herri baten ahonditasuna ez da biztanle kopuruaren araberakoa. Pertsona baten ahonditasuna haren altueraren araberakoa ez den bezala. Nazionalitate jakin bat izateak, berarekin dakartza abantailak eta egin beharrak, legearen, kulturaren eta afektibotasunaren aldetik. Abantailen artean, besteak beste, honako hauek nabarmen daitezke. Hauteskundeetan, hautesle, naiz hautagai bezala parte hartzeko eskubidea, lurralde legeek babestua izateko eskubidea, edota hezkuntzan zein osasun arloan onartua izateko eskubidea. Egin beharren artean, besteak beste honako hauek nabarmen daitezke. Lurraldeko legeek agindutakoa betetzea, edota zergak ordaintzea.